Horren lortzen duen ondo joatea. Jetxi dio nahiko txografikoak, a ber, hor ondo doan. Ea, joan nahi duen edo ez. Eta mar segunduko atzerapena dago ematen, uste dut. Hor egongo da. Kaixo, kaixo, zelan ondotazu, bueno, zeba daira esan entzun nora heldu bihotza da. Kaixo, kaixo, zelan ondotazu, bueno, zeba beira esan entzun heldu bihotza da. Lortzen duen ondo joatea. Vale, a ber, ikusten da primera, ondo da, principios, barkatu gertatu denagatik, ez dakiz zergatik den, gertatu zeitia beste behin eta txop edo erein egun berriz ere gertatu zen, ez dakit oso ondo zergatik den. Teoria bat daukat, eta teoria hori egia bada, behar bada honain ez ditzateke gertatu behar. Nire teoria da, nik normalean Rome bira grafikoak ultran jolasten dut, baina dakizunez nire txartel grafikoa GT6 berrogei bat da. Orduan pizka bat nahiko kaka da, bale? Ia 3 urte ditu, atera zenean ja pare bat urte zituen, orduan ez da munduko berenan. Nire teoria da, urtean jolasterakoan eta estimatzerakoan behar bada txartel grafikoa gehiegi da guzterentzako eta kolapsatu egiten da. Hori holan bada, jetxi dut bada espada jokoari grafikoak ultratik erdiko grafikoetara. Ea horrekin konpontzen dudan. Goratzen baduzue, bart edo erein egun, loleko streamina egiten be gertatu zitzaidan. Ordun, hau bada, orain konpratuko dugu hau den edo ez, orain jakingo dugu denborarekin, iaz didan crasheatzen edo blokeatzen zaidan ordenagailua. Bestela bertan bera utzi beharko dute Rome 2ko zuzena, putada bat gustatuko litzadakelako Rome 2ko zuzenak egitea. Baina bueno, ea posible den. Alanda ere erraro egiten zait, Twitchen duera 2 egun edo Twitchen ere egon nintzen Rome 2ko zuzenekoa egiten ultran eta zidan inolako arazorik eman. Eta era berean, bart gauean, loleko edo streaming bat egon nintzen egiten Twitchen eta zidan bez arazorik eman, orduan ez dago ziur hori den edo ez. Behar bada guztia eramatea aurrera gehiegi da ordenagailuaren txat. Osea, bai X-Split, interneta, Rome 2 eta programa guztiak zabalduta irek izatea igual egiten dio gehiegi erabiltze, errekurtso gehiegi erabiltze ordenagailuari eta orduan blokeatzen da. Baina oranda ere berriz itzultzen naiz, duela 2 egun egin nuen Rome 2ko zuzena Twitchen bidez eta zidan ez gertatu, orduan ez dakit oso ondo zergatik blokatzen zaidan, baina bueno, itzuliko gara jokora eta azaltzen ari nintzen egoera, hemengo egoera gutxo gara bera, Karnola Kartagorekin eta bar maitu nuen eta zaitu nintzen galaxiari laguntzen eta bar, bueno, Armenia eta Kapadozian kontra, Seleuziren kontra, eta lortu nuen konfederazio galoarekin nolabaiteko pake bat edo ez agresio pake bat. Orduan hemen dekogu, gure Roma maitatua, hemen dekogu armada txikitxo bat, babesteko bada espada, hemen ikusten dugu nola doan Sirakusa Liglibearen bila, baina hemen dago Kartago, Sirakusaren bila, en fin. Orduan, aber lortzen dugun Gadir lortu dugu, hemen gaude neko nabaritzen da jetxi ditu dela grafikoak, nabaritzen dut adibidez etxe hauetan eta bar nabaritzen dut pillo. Baina bueno, ea horrekin ez ditugun orain arazoak. Dikeseko, muelle, hemen ezin dut porto komerzial. Peskat gehiago, diru gehiago behar dut, bale, ondo. Orduan, idonio nahi izango litzateke beste hortzeko dut hor porto komertziala egiteko eta hasiko naiz beste armada bat prestatzen Roman, bale? Eta bigarren armada horrekin saiatuko naiz Armenian eta bar laguntzen. Eskatu nagoaz, bale.
Bergamo, mendeko janaria egiteko eta baina ez dute dirua gastatu nahi. Mendeku general bat ikusten dudanez, pizkat mantentzeko bakea. Eta hemen ideo nire esango letxateka hauen kontra egitea. Hau ezin du asko zer gehiago mugitu. Hauek zurazki etorriko dirako hauen kontra. Eta guk hemen gaude laguntzeko, klaro. Gotarzez, bestak zer diren. Ez dituta, hemendik ez niz asko sartu inoiz. Vale, orduan, txandan maituko dut. Eta ez den lehertzen oraingoan zuzenekoa. Nik uste izango dela hori potentzia grafikoen gatik, Maten du ondo dola, momentuz. Atenan darrek hor dabiltzate horien kontra, ez du nahi bez sartu atenan darren kontra. Hor datoste burrukara. Esaten dute galduko dugula. Bueno, nik ez nago izura, hainbat esaldi asko, kaballeria persak dira, bueno, burrukatuko dugu. Ez badugu irabazten gutxienez elik eta baja gehien egingo diegu. Hor dago kargatzen. Gure tropak legionario pesatuak dira, nahiko soldadu honak, bale? Haienak ez ditut ezagutzen oso ondo egia esan da. Saldiza persak suposatzen du nahiko indartsuak izango direla. Mercenario batzuk eta gero hemen arkukoak. Hemen egiten badigute haiek gauza da minuta ateratzea Armenioen kontra ez joateko, bale? Erabazten badigute zurazki gure lurraldeak enduko digute, eta hori puta bat izango litzateke nahiko putada nagusia, baina bueno. Ingurunaren aldetik gustuko daukat nahiko ez da hain zerei zabala, beraz zaldientzako barkatu ea zer esaten didan. Romean estimen zehozer erostekotan ordenagailua konpondu bestean berriro erosi beharko litzateke produktua. Ez lagun. Behin erosita duzula zehozer, ez da berriz ezer erosi behar. Zuk erosten duzu, imaginatu. Ni gertatu zitzaidan behin lehertu nuen burmuin gogor bat, ordenagailuaren burmuin gogor bat, bale? Eta berriaz jarri nion, eta dena berriz deskartu berriz nuen. Zuk estimen bidez erosten duzunean, zuk egiten duzuna da keia, zuk zuri ematen duzute kei bat esan dezagun, ez? Estimen bidez ez dugu zuzenean ez dugu ikusten, baina zuk ordaintzen duzuna izlaritatea bideojokoetan dira keiak. Ordun, zuk estimen ordaintzen duzu keia eta jokoaren kei hori zure estimekoa kontura linkatuta geratu egiten da. Honek zer esan nahi du? Gero, beste ordenagailu batetan berriz jaisten baduzu Steam, ez duzu jokoa berriz erosi behar. Jokoa, keia, zure kontura linkatuta geratu derako. Orduan, zer egin behar duzu, egin beharko zenuke gauza bakarri izango litzateke jokoa berriz jaitsi. Baina zer gehiago. Bestere zer gehiago. Jokoa ez da berriz erosi behar inondik inora. Gainera ikusiko zenuke zure biblioteka guztia, gainera eta dana, beraz, ez duzu zere berriz erosi behar lagun. Inondik inora. Gogoratu hau nivel zaila dela, bale? Ez dela izango beste munduko pizkat komplikatua izango dela, ez dakit nondik etorriko diren, suposatzen eta horretik, saiatuko naiz pizkat mendian nire alde erabiltzea eta baita ere zuaitzak, bale? Orduan, saiatuko naiz printzipio zain jarriko ditut, hemen pizkat badeztut egongo dira, saiatuko naiz hemen jartzen, eta gero, hauek hiru hemen geratzen direla, jarraituko ditut hemendik badal baldin eta badatoste, edo hobeto esan da, pizkat atzerago eramango ditut hauek. Vale. Karo, hau da asko basatuta nivel normalean makina nahiko erasotzen dizu zuri alo loko. Orduan, klaro, hau da pizkat horretan basatuta beti nire taktika, bale? Orduan hemen pizkat ziurazki taktika aldatu beharko ditut denborarekin. Guztia da praktika hartu arte, txapurrak hemendik. Eta gauza izango da, txiko ditut hauek hemen, erreta guardian. Hor. Eta ero saldizak utxuko ditut hemen sartuta. Zergatik. Hemendik baldin eta badatoste,
Eta gure kontratik badute zaldizak hemendik eraman, eta atzetik eraso egingo diet. Eta hemendik baldin ekartzen dituzte zaldizak, hemen izango ditut, eta gero tropa hauek hemen erreta guardian esaten den bezala. Ordu nik orentxe bertan, posizioagatik kontrola asko daukat. Bale, betik datozte ikusten dudanez. Vienen refuerzos enemigos. Ikusten, hau ikusteko, hortzen nahi jogut kamera jarri. Bale. Laguntza, besten laguntza... Zer dira, pikeroak dira ez da, bai. Hori da zerana gustatzen, haien ikusten dudanez, haien soldatuak nahiko... Ostia. Ez da utzi ditut hemen. Nik ikusten ditut urbiltzen dira saldi batzuk. Arkeros a caballo, ostia. Zeratuko dira hemendik erasotzen, Vale, erreformatuko dut nire posizioa. Harin, alik eta harinen. Harik eta harinen. Zeratuko direlako hemendik erasotzen. Orduan. Gero nivel super hardcorean, jokonen nivel super hardcorean, ez duzu ez duzu minimaparik, ez duzu jarri pausa eta lakoak, osea, nahiko super hardcore izaten da, bale? Zeratuko gara joaten arkeroen kontra eta bar. Nik nahiko zaldizak nahiko suizidatu egiten ditut normalean, Beraz ez larritu horretaz. Esto nire hortz... Eske, hau enkontra ezin da ez joan, jode. No debe estar, hemendik. A ver, nola egiten dugun. Ez eta txekitik harrapatu lanzerak dira, eta bai gure... Kaballeria cuerpo a cuerpo, baina eskazken finan zaldiak dira, bale? Orduan... Zatuko nahiz hemendik jartzen. Ea zer ikusi aldudan hemendik. Piskat bir posizionatu dana. Hala, pause momentutxu batetan emango dio, eta pixkat lampada, baina, bueno... Zatuko nahiz hemendik piskat bir posizionatzen dana. Hemen soitzen artean. Piskate nolabaiteko kontrola izateko. Lan gure ganet baldin eta badatozte. Eta txakulak hemen. Venga. Ea hor, zazera indezakegu. Eta ustut bela armada hortik utxiko duela geldirik. De gutxinez saiatuko da bere armada guztia batzen. A ver... Nola egiten dudan hau, Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Escaramuceros. El caballo. Vale, unidade bat bakarrik da, osea... Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Nahiko... Hortxe datozte, hortik datozte. Ea zeo zer egiten duten zaldizak. Bai, ondo, eskaramuzeroak ikuta bidaliko dituzte. Vale, ondo. Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Banekin hemendik sartuko zirela. Eta ja lortzen duguna hemendik zeo zer mintzen. Eta dialtzen dituzte gure kontra, bale, txakurrak ditugun askatu alenik eta lehen. Txakurrak nahiko aberia desente egiten dute, beraz, lasai. Bale, nahiko ondo egiten ari dira hortik datozte. Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Lasai. Askatu txakurrak hortxe. Venga.
bi. Ditugu olantxe. Eta zuek jarriko zarie hemen. Hor pizka bat babeste. Eta generala jarriko dugu. Hemen baita ere. Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Eta zuek ona, venga. Ondo. Gaieria pesadu generala da. Bizkat atxera egiten dute, zaldizak hor daude Bizkaia retiroan. Caballería pesada confiada. Normala da, baina, bueno, nahiko ondo egin dute, pare bat unitate lertu dituzte. Ondo. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Lasai. Es un espectáculo vergonzante. Horra toste hauek. Ez, bai. Bai. Hortxe, ondo. Gure soldatuak nahiko trebeak dira. Los hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Zedatoste pizkat denarekin. Baina, bueno, gutxienez gure abantaian izan dugu zelaia nola baitean, izan dezakegu. A ver, zer da? Ritmo de batalla. Almongo de Huawei. Huawei. Zuek hemen mantendu, momentuz. Venga, ondo. Esto hauek dekotela... ez dekote recarga rápido, vale. También necesita toste pillo. Hostia. Eta ez nez konturatu asko. Ea baten eman aldudan pizka bat atxera. Usteo babesteko. Vale. Ea hor, zazo lortzen dudan. Epa, kendu dut mapa. Legionarios veteran pesatuak dira. Ni legionarioetan konfiantza jarri beharko dut. Eta izango bat ere erreza gauza, Bale, mentxe badaude erretiratzen hauek, ondo. General emango dugu alde honetara. Bale. Joder. Nahiko putatuta gaude. Salto en kontra. Ondo da, ez da txarto nire ustez. Ez da txarto, bale, hauek erretiratu egin dira, edo... Nik bizirik daude, bale, nik bizirik daude. Hor mantendu, hauek erretiratu egin dira, ondo. Orduan, hemenik jazta tostela bat bera bez. Kontra egin. Zatuko gara pizka bat... Gutxenez haiek gora eginez, nekatu egingo dira. Tugu pizka bat hemen abantaia pizka lortuko dugu, nik uste. Eta zaldi hori. Generala bera, osea... Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. En contra.
Bai, osea, nahiko txuiko dira, baina, bueno, gutxenez harrapatuko ditut. Eta hori da nahi dudana, harrapatu. Vale, gero. Zuek hemendik jarri, holan. Eta orain, hau ditugu hemen. Zuek hauen kontra egin baita ere. Hemen nahiko ondo aguantatzen ari gaude. Pizka bat suizatu kontitut, no? Baieria pesada. Eta jaso zer hortik lortzen duan. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Venga, orain zuek hona etorri. Eta hauekin entrenituko dira. Zazpi. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Vale, bost geratzen dira, hortxe. Nik ondo aguantatzen ari gaude, egia esan da, Vale, hauek erretiratzen ari dira. Zuek bi. Joan hauen kontra. Ea zera, zuetxaketan nabazten digute, beraz, inoiz baino beto. Hor, jarri. Horiek erretiratu egin dira, primeran. El general enemigo ha muerto. Primeran. Bai. Bai de la pantalla. Vale, a ver. Negatibo bat eta epa. Zuek erabili hau. Hemen. Ondo. Una de nuestras están atacando a nuestro general. Lasai. Nua gauza. Hau en kontra. Nintxe daude guztiak sartuta, ez pentsa, Esto pea. Niko Tokio nautatu dut burukatzeko. Joan nahien bila. Hori. Hona. Hauek hona. Eta zuek, ja erdira baziteko zuela, joan hauen bila. Zuek hemen hauen kontra. Nahiko... Nahiko ondo goaz, Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Lasai. Pizka bat justo doa ole rendimentuz, Izerdi patxetan da bilorena bai oraintxe bertan. Eltzate... Keros a caballo. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. A ver, egon. Gauza da ikusten dudanez, hemendik nahikotxo botatzen dutela erabiltzera arkeroak eta zaldiak. Vale. Ondo. Sekona jarri. Horle zuek, eskat. Horrela egin. Ondo guaz, nahiko ondo egia esan da. Egia esan da, haiek nosbaiten munizioa gastatuko zaie. Guri ez. Hemen ditugu jada pizkatxo bat nahiko borobilduta.
Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Bai, legionarioak munizioa gastatzen ari zaie, baina, bueno. Ondo goaz. Armadak ezin dute ezer egin. En kontra. Zorbe ona. Euskara talde guztietara doazte. Zaitez ondo zer egin. Kontra. Zueko hor dagoela general bat ikusten dudanez. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Esto va, ondo ez txarto, regular. Vale, hemen ja erretiratu egiten dira. Gas guzti hauek. Ona. Ja jota fuego. Hau generala da. Joder, ez dute iaia korrikarik egiten. Zaldi, kabroiak. Eskortxak repetu egiten ditugu. El general enemigo ha muerto. Ondo. Bigarren generala behil da, primera. Claro, orain hemen dago koska, nun haiek pillo, oza, arkeru pillo dituzte. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Orduan ez dakiz zer den oberena kasu honetan. Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Generala botako dugu. Hortxe. A ver, onartu galduko duzuela, mesedez. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. A ver, zerratzen zaie bizirik hemendik, tio. Kagun, etxera ditzen didate, segundu bat. Banago. Hementxe gaude. Erromerian solazten. A ver. Haren kontra egin. Saiatuko gara zer. Claro, hori da arazoa, botatzen dituztela atxera eta... Zatu behar gara pizkat sandwich egiten. A ver, handare hauek. Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Botatzen digute munizioak akabatzen zaienean. Gure kontra geraltzen dituzte. Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Lasa. Hortz. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo Las. vergonzante.
Hau da orain movida daukana, hau da movida guztia. Hemen zer egin behar dut. Zer egin behar dut. Haiek munizioa gastatzea gure kontra bidaltzeko eta itartean zer baja. La leche. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Itartean saiatzen ari dira gure... Los hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo Sin haber vergonzante. abasiaran, tío. O sea, está justo. Lan irabaztea ez da bat justoa, tío. Venga, tío, no jodas. O sea, está justo. Está justo ahora engancha. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Venga. Joder, primera, non solo iba a ir il rato Indira justo. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un Testu erasoan espectáculo jarriko ditut, vergonzante. gutxienez izen kontra defentsa gehiago izango dutelako. Abian generala ezi du. Ondo. Ha caído toda una unidad. Ondo. Arazoa, baina bueno. Azkenean egunen batean agortuko zaie munizioa. Gutxienez era honetara defentsa gehiago dekote aurrera egiteko. Badako nolaiteko tortuga defentsa. Tum, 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 tum. Ah, corri! Jode! Orain. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Zer geratzen zaite soldaduetaz? Hauek eta hauek. Egotzen ditugun hor pizka bat. Oye, korrika zer den ez dakizue edo zer. Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Isilik egon. Daude munizio guztia gastatzen, osea, munizio dana.
niri nekarazteko. Eta hauek hemen. Vale, hor, primeran harrapatu ditugu ondo. Ez da justo azkeneko momentuan izan. Bueno, ez da asko falta gutxenez irabazteko, hauek be... Hau da putada, ikusten dudan ez armeniarrak jolasten dute distantzian erasotzeko soldadu askorekin. Eta hori da putada gehiena. Vale, ondo. Horrek esan nahi dau, asko ez dela falta. Pauseko ondo, hemen azkenean zerretatu da. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Hortxe geratu ja erasi duzu hemendik, primeran. Eta hau geratzen zaigu. Testuno defentsan, eta aurrera. Lasaitasunez. Ha caído toda una unidad. Hauen. Vale, horiek atzera egiten dute. Vale, listo. Kostatu zaiguna, jode. Zenbat baja mila, aiei 3000 baja egin dizkiete. Eta galditu guzaldizak. Eta bat... 2, 3, 4... Post 6 legionario edo, gutxienez, behar bada. Kaio veteran, beteriz. Bueno, gutxienez lekzioneko samurra eman diego hor, neko paliza desentea. Neko paliza desentea. Taska, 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 taska. Bitu, 2, 3 legionario eta bat zalditaz. Osea, bikostu, iaia, bikoiztu egiten zizkibuten soldaduetan eta dana eta irabazi diegu, Hilko ditugu. Presoak. Ondo, ondo. Hain pizkate rekuperatu beharko gara, baina bueno. Ez egiten duen Sirakusa. Hor media gauzak egiten, Kartago, Nova... Nahiko ondo, atera gara, nahiko ondo. Zozer txarrago espero nuen. Zuek hemen jarri, no, generala. Zuk hone itxuri rekuperatzeko. Nigoko dizu... Hau, soldaduak merkeago ateratzeko, eta gero gaina morala asko ere hobeago izateko. Eta orain, gauzak egin baino lehen, lehenik eta behin egingo dugun izango da hemen. Merkataritza portua egin. Vale. Holan hemen merkatuak izango, merkataritza portua hemen izaterakoan, ba nahiko ondo, hemendik negoziatzeko. Vale, hemen ditugu errebeldeak. Ondizan nahiko defentsa desentea dauka, 7 legionario. Baina, bueno, geliko ditugu ona defentsan laguntzeko. Plan,
erasotzen badau, aurrengo txandan bi hostia par eta listo. Gero hemen behin joango dira ja FSKoak rematatzera ikusten dudan, ez? Eta guk hemen erreklutatu beharko ditu pretorianoak. Boi, utxenez bat. It's a good life for Rome. Pretorianoak eta saldizia bat. Eta hor, aguantatuko dugu txandanetan. Alde honetatik beitu, hartu dute Lilimea eta kendu diete Sirakusa bera. Lusitaniarak. Gurekin behar bada neko ondo eramango dira. Now speak plainly, for we are an honest folk and value honesty in others. Hor, ordenketa bat, dudan guztia. I am sure. Zebez. Eta ja segertatzen den hemendik. Mendoazte hauek jota fuego. Bueno, eske egia esan aneko averia desentea egin diegu, Neko averia desentea. Turno. Pretorian ditugunean ja hor erasotzen izango da la hostia. GG well played izango da hori. Ba, ematen du eman didan arazoa zela grafikoengatik, behar bada horrein jokoetan pizkat berago egin behar dudala grafikoetan bitu, joten datozte zideren bila. Ondo diruditzen zait. Ondo diruditzen zait joatea herri portorien kontra, haientzako indar gehiago alde batetik eta gero gure haien gaiztontzako indar gutxiago. Orduan, Sirakusa behar bada... Sirakusa hor dabir. Momentuz ez dut nahi berriz hartu Kartagoren kontra. Alalia. Alalia namar. Me cago en la leche. Tuko gara hor arte ez nahi zelduko, baina bueno niko rebeldeak daude azken aldi honetan, kontra egin daztut irazten dit karo, ez dute nahi Neko regular, ikusten dudanez. Katu. Toma. Ale. Faska. Ardu zuen bat eta jongo gara pretorreak reklutatzen pizkanaka hauek errekuperatzen diren bitartean eta ez dakit beste zaldi bat gehiago hartu korte primera venga, hor utxiko dugu ea lortzen dudan bale, haiena da, bale, ondo ea lortzen dudan Pesino edo hartzen, Pesino edo Nikomedia nahiko ondo egongo litzateke hartzea bueno momentuz ezin dut askoz gehiago egin vale dirurik ez daukat hemen handitzeko eta hemen egin beharko nuke tenplutxu bat aldudanean baina bueno hau onditu eta templu bat egin nahiko nagusi dagolako ja eta hemen nago kontatzen bizkate Romarako beste ondipen bat egiteko Roman
Desbloquea el agotamiento de lanzados gladiadores y gladiadorak dira, orain pizkat, jetxi zieten pizkoak, baina momentuan ziren, atera zenean jokoa ziren, osea, zen bizida bat izatea gladiadorren armada bat, benetan. Kriston biziada. Ziren, osea, ziren más duros que un muro, pero holan, osea, holan, más duros que un muro. Your wisdom is renowned, Uff, and surely Athena herself would see Sirakusa that an nahiko attack on these jodituta dago, people is necessary. Sirakusa nahiko jodituta dago. Lagundu nahi diet, baina... Eske Libia emango dit bakea txanda berean. Osea, ezin dut, ez dut nahi. I am saddened that Athena has not given you wisdom to see the merits of our Sirakusa noble desagertuko da. Horrek suposatzen du... espeitu, errekuperatu du Sirakusa egia. Rebeldeak ataz eskio, ondo, hori ondo jorraztuko dio bere alde. Hola. Militarki... Militarki ez dakit zer egin, bizkan nahi dut aurrera eraman. Guardia pretoriana, corte vocati, corte legionarios, corte con águila, legion... legado. Vale, bai, hau egingo dugu. Otatzen da dira, baina ondo etorriko zaigu. Ready for orders. Ships to port. Vale. Oraindik gauza hor kirikolo dabil. Konturatu gaudela kolonia bat, en medio de la nada esaten den bezala. Hemen bakarrik kartu bat geratzen zaie. Orduan, hemen beste arma bat izanik, emanda bat hemen estretxoa babesteko, da, hau, tren izango litzateke Peñoia eta, Gibraltar. Orduan, hemen gauza izango litzateke arma bat hemen defendatzeko eta este bat kartu bat hartzeko, bin kartu bat hartuta, hemendik nahiko ondo, Hispanian, eta gero izango litzateke ona bera joatea. Baina, oraintxe bertan bito lortu dute Side, ondo. At your command. Ready for orders. Eta nik joango naiz pesimoren bila. None will escape. We cannot pass here. Lasai. Zuek hemen jarri eta zit reklutatzen pretoreak. Vale. Hortxe, hemen kontrola mantentzeko eta saiatuko naiz pesino harrapatzen. Ez dakit urrengo txandan helduko naizen. Eta ja urrengo txandan heltzen naizen pesino hartzen dut, eta nik ere orain hemen beste eriskat lortzen dut nire kontrolerako. Eran pizkanaka Armenian darren kontra kontrola lortzen dugu. Eta Efesoko erraztu arazoa. Galoen kontra horrendik ez nahi inoiz sartu. Momentu zaiekin nahi kondo eramaten naiz. Baina beldurre ematen da, haien kontra egoterakoan. Can you spare men to cut a few throats? These people need death. They would welcome it at your hands. The best... Galoak dekote general unitate bat deitzen dira juramentatuak eta dira unos hijos de... Pi! Eta gara usten dut, bale? Ditut hortik bideotxo bat, pare bat, edo bat gutxen ezagusteko juramentatuen... Ostia...
erakusteko juramentatuen indarra, bale? Zuek ikusteko zer nolako ni komendas utzi date utzik? Beneta? A ber. Benetan. Zeratu, utziko dut automatikoki zerretatzen den. Tosko! Wow! Eta hori zituzko armak dituztela muraietan eta dana. Ondo, ondo. Okupau. Vale, ni komendas hartuta. Vale, 2800. Kanela. Mendik. Ezin du askoz gehiago egin. Momentuz. Zaldizak eta dirua behar dut. Ez dakit nola, baina dirua behar dut. Oraintxe bertan, gordeko dut momentutxu baten, bada espada. Vale, zitar guardar. Vale, ninkomendas lortu dut, nahiko ondo. Vale, eta eraiek lortu dute hemengo lurraldea. Sardes, ez dago inoren kontra. Zeratuko gara egin gauzak egiten. Be welcome here and speak as you wish without Obtain fear of agresión. consequence or danger. Es un militar. Vale, hortxe. Segurazki haiek I egongo must dira. accept, although my honor cries out against it. Eskloberren kontra eta dekote. Galiziarekin aliantza dekote. Armenia eta Kapadosia. Bala, montuz ezer, baina bueno, beste aliatu bat lortu dugu. Dira hauek, ez hauek ez hauek. Tekogu gainera haien lurraldetetek pasatzeko baimena. Efesokoak nahi badut hemendik aldira eta Tarso izango litzateke oso interesante lortzea, Tarso eta Antiokia. Nahiko hurbil daude gainera eta nahiko interesanteak hauek bi. Eta gero, Kreta hau da, beste islatxo bat hau hartu. Vale, ez doa txarto, ez doa bat ere txarto. Egia esan, ez doa bat ere txarto. Atenas pizka bat tonto jartzen ari da. Atenas eta Esparta. Baina, bueno, momentuz. Ez citas reales, wow. Ponto Caspio. Vale. Vale, a ver. Antuz hor, arazo larrina da dirua behar dudala. Hau alik eta lehen transformatzeko. Eta ez dakit nondik atera. Egia esan ez dakit nondik atera. Vale. Eta gara daukat kontra egin behar dut, eta alik eta lehen. Karaliz nahiko ondituta dago, bueno, topera dago, alalia bezala. Ezin ditut ezer egin. Bai, egin dezaket eraikin bat apurtu. Ez dakit zein izango litzateke egokiena apurtzeko, adibidez hau igual. Eta tenplutxu bat jarri, eta orduan horrekin pizko bat nahiko jetxiko luke arazoa, baina bueno. Roma invicta. Ez dakit nola egin dirua lortzeko, ez dakit norekin egin badeko komertzioa. You are welcome. Although my ancestors and people expect talk with purpose and honesty. Ez dakit nola egin.
Gogu hauekin ere. Hauekin. Greetings! Speak plainly and without idle purpose, and Ese es. I cannot say yes and be anything but a... Atenasekin, komertzia daukat Atenasekin, eta Esparta? We are not known as patient people. Therefore, welcome. Speak to the point. Ezin dugu ezer egin. Txanda pasa, da egin dezakedan gauza bakarra. Oraintxe bertan. Eta hauek gara dago, ja beste nivel bat igotzeko, osea... Vale, nik omendu ez etiketorial gara ona, nahiko urrun, edo ona, nahiko urbil. Hemen hau agortu, edo haiek hartzea, klaro. Txanda pasa momentuz. Ezin dudalako asko zer gehiago egin oraintxe bertan hemendik. Dirua falta zait, money. Money, behar dudan da. Money. Zeraguza dago desagertzeko zorian. Hostia, eta armada hori. Hostia puta. Hostia. Una muerte noble. Vale. Cayo Licinio Veteris. Joder, honetan diro gastatu beharra egotea. Vale, a ver, Pergamo. Pergamon 10 unitate ditugu gure alde. Vale, hau dira. Defentsa hobetuta dekote, zer dekugu hemen. 5 legionario, vale, ondo. Defentsa zezua oso txarto. Bada espada, txando honetarako. Hostia, pritas mercenarios. Vale. Dirua gastatu dut, baina bueno, osea, beharra dago, zuzenean, osea, armada honekin hemen ondoan, beharra dago. Ditugu hemen 6, ditugu pretoriona batzuk, ikusiko dituzu, osea, pretoriona dira GG wellplayet, oplitak ditugu, pelitastak, beliteak, eta gero hemen defentsan ditugu post legionario, guardia batzuk, plebeak eta lebak. Plebeak eta lebak, bueno, baina legionarioak eta bar, ondo etorriko dira erasotzen badigute. Bitartean kontrola zaitzen gara mantentzen. Ben ere, portu komertzial egitea nahiko ondo egongo litzateke. Gero hau hemendik. Edo gutxen ez hau. Ez hau beste lurrate bat delako. Zanda amaitu. Zordu da kontrolatzeko, bostak eta lauren 6ak edo 6 erditan edo modituko dugu, gero errekadu bat egin behar dudalako. Beraz, a ber. Zelan doan gauza. Bactria, Confederación Gala, Galaxia, Miceno, Suevos, Atenas. Gogoratzen dizuet, egin dut duela gutxi Twitcheko kanal bat, gero jarriko irudia ikus ezazuen. Vale, nun gauetan, jolasten badut egiten ditut streamingak zuek ikusteko, baina ez dut hitz egiten, vale? Da bakarrik zuen gustorako, ez dago zer hobeago ikusteko telebistan edo dena delakoa, zuek ikusi ahal izateko. Eta burrukatuko dugu, noski. Gure pretoreak ikusi nahi ditugu. Ostia, daude errebelde batzuk, ez naiz konturatu. El temor es señal de una muerte degenerada. Virgilio. Hori da herritxoa, defendatu behar dugun herritxoa. Kapadozioen kontra. Ditu zenbat, nahiko bitxea da jende honen armadak erdia gutxi gorapera direlako distantziko
asko tropak. Nahiko bitxia da hori, iruditzen zait niri. Egia esan da. Vale. Ditugu gure defentsak. Pretoreak ditugu hemen, bitu. Ez dira asko ezberdintzen dugu, euria da, Hemen ditugu gure pretoreak. Legionarioak, pretoreak. Oplitak. Bai, orduan. Egin dugu baestu behar dugun plaza. Zuek pretoreak lehenengo lerroa zaretela, mentxe. Mira pretoreak dekote hau, usarlatiko erino joateko. Eta zuekin jarriko ditugu hauek laguntzen. Hortik datozte. Nondik? Bale, hortik baldin eta badatozte pretoreak hemen. Zuzenan, osea hemen. Peritastak atzean laguntzen hauek eta gero badespada hauek. Orduan oplitak hemen jarriko ditugu egiten kuña bat falangea egiten jarriko dugu hauetako bat eta gero defentsa nagusiena dugula oran hemen txeneko toki handia delako belitastak eta beliteak hemen gero hauetako bat hemen generala eta hauek hemen laguntzeko prest edo zertarako eta gure saldizak kuñan hementxe, bale? Atera haiek holan, edo hemen holan saldizak hemendik atera aldira eta haien distantzako soldaduak eraso las principios hona ekarriko ditugu hortxe eta hori zengo gure defentsa teorian haiek erasiko digute hau dira ligera de estas no estos lanceros orientales kote hiru unitate saldi Bespada hauek hemen jarriko ditut momentuz gure pretoreak prest hemen defentsarako edo zertarako nik ustut zaituko dira pizkat alde guztatetik erasotzen baina bueno nik ez dietu txiko honetorri saldizak mendik azten dira etortzen ez hemen izango da hauek izango dute nahiko burruka gogorra bai, ondo egin dute hemen nahiko zabala danez ondo egin dute hemen gehiago jartzen plebeak erasoak izaten ari dira vale. Plebeak botako ditu total plebeak direlako vale, ez besterik gehiago Piskat plan carne de cañón Nuestros hombres están viniendo abajo. Zueko, no? Desatuko gara guzti hau saldiekin harrapatzen desgastatzeko plebeak dira, osea, lasai Orain dator interesanteena. Los hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Orain dator interesanteena. Gure pretoreak hor. Jota fuego. Jo, franje baten kontra egingo duzu saldiekin eraso, benetan.
Benetan, tio, zaude egiten eraso falange baten kontra. Seriously? Hori suizidio, hau, suizidatza da. Horrentxe bertan nago egitea, suizidatza da, bale? Ez bota inoz, zaldiak falangeen kontra. Suizidio hutsa da. Horreko ditugu haueko laguntzeko. Barko dutelako zurazki. Eta zuek ona etorri. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Ojo. Ondo este protoiak hor defendatzen ondo, ezta? Ikusten, osea, saldien kontra egitea, holan, suizidio hutsa da, benetan. Ez du merezi, osea... Soldaduak era tonto batetan galtzea da. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Duba! Ondo, egin dezakeguna da hauek. Jero hasita dekogula. Ona atera. Eta hemendik etorri. Egin bilaute, joder, sonde egiten duten pretorianoak lana, defentsa lana. Me cago en la hostia. Zeonak biren. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Ez dut generala heldu gula. Fua! Que desbandada generalizada. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Ah, lasai. Zaldiak nahiko ondo egiten ari dira. Ondo. Desbandada general. Ondo, vale. Oen bila torri, hala, hortik txoritxoa. Eraltzen dire. Jarri holan defentsa handiago izateko. Gezien kontra. Ikusi duz ezin ondo egiten duten legionariak, ezta? Osea, pretorianoak. Hostia dira, pretoreak. Venga, hor, harin. Tlaka! Ondo. Adago ia eginda. Tumba, hala, venga, hor, atropillatuak dana. Eta ikusten duzunez, defentsa oso simplea. Ez dauka inolako komplikaziorik. Ondo, listo, ya está. Finalizar batalla. Neko simple izan da, 300 baja eta guk aiei 1000 osea... Pretoriak super ondo egiten dute haien lana. Ja, defentsarako dira unitate oso trebeak, oso onak. A ber, zer esaten duzuen Twitterren bidez. Bentsa bertan ikusi dudala. Barkai da zue. Vale. Ez birtuitak izan dira. Ondo. Hilko ditugu. Vale, ondo.
There is much virtue in wealth and Whoa. profit for all, as you will ¿Qué surely dices? see after a moment's thought. Wow, Kartago noa... Wow. Bai. Hori oso interesante izan da oraintxe bertan. Kartago noa gurekin akordo komertzial bat egiten. Hori ez nuen inoiz espero. Ega. Dirua behar dut eta. Gordeko dut hori oso interesante izan delako. Eta konprobatuko dut momentu baten nire komentariorik dagoen, hortik. Beraz, zuen baimenarekin. Dida baten. Txata, zero komentario, bale, ondo. Venga, jarraituko dugu orduan. Gora, jokoa. Epa. Bale, osea, Kartago noa gurekin komertxoa egin du. Welcome, friend. Welcome. Come, sit. Enjoy the pleasures of my home, and let us find accord. Your art... Bale, momentuz ez, baina, utxenez, komertxoa egin dugu haiekin, eta hori ditugu hemen. Zatuko gorakatzen. Bale, zeibez. Habekin zeiatuko gara orain. Haientzako txarrago, baina, bueno. Tumba! Raka! Hortik esklabak kapturatzen jartzen dituzunean, egiten duzuna da esklaboak lortu, bale? Eta hori, ba, bueno, alde batetik ondo dator beti esklaboak izatea, badekizue, hausetan, no la astucia, todas las unidades hau. Esklaboak izatea badekizue, esklaboen erasoak eta bar murrizten dituela. Mira, seiehun. Bale, itxarango dugu txanda bat eta gutxenez herria, muraiak eta bar egingo bilakatuko ditugu. Honetan, maten digulako defentsa nahiko potentea eta gero besteekin jarriko gara. Bale, Esparta, eta Atenasen arteko gudatan daude horrelako zehoz, Bale, en fin. Ondo, goaz, hortik lurraldeak lortzen goaz. Ondo. Gerorako gainera, sartzen gainean ja Atenasen kontra, Espartaren kontra eta bar, ja hor sandwichak egin aldi izango ditugu, beraz primeran. Momentuz ez zait interesatzen. Horrelago, ondo etor daiteke. Libia, zeran dago Kartagorekin, ez dauka ezer Kartagorekin. I am here, then. Speak your words, and be sure that I find profit in them. Epa, ez erratu naiz, joder. Pacto de no agresión. Pagos. Darem. Bajo eso está, ese es, vale. No. And our people will give thanks to the gods. Joder, nola naritzen jetxidio dara grafikoa, me cago en la leche. Vale, basebes, lasai. Hauek zelan doazte. Uste alduko dira Tarsora, ondo. Tarso kentzen badiete beste herri nahiko garrantzitsu lortzen dute haiek, Efesokoek eta bar. Ez dago bat ere txarto, Tarso eta gero gainera Antiokia. Tarso eta Antiokia nahiko hurbil daude. Beraz, lortzen duten be mendik lau bostzandetara Antiokia erbe arrapatzea. Hemendik ona mugitu beharko nintzateke. Baina, lehenik eta baina hau ondo eraikita eta bar utzi nahi dut. Vale, momentuz hau kendu ditzaket. Zut uste gerriz erasotzea, ez da? Tengo diet nik hor eraso preventiboa. Vale, tengo diet nik eraso preventiboa. Tomo, empatea. Presoak hartuko ditugu. Txara egiten dute, ondo. Ona. Eskatxarta gautzi diegu, baina bueno, ondo.
Ez eta aurrera atera. Hau eta hau, orain kenduko ditugu. Bai, momentuz bai. Diru gehiago lortzeko. Urrengo gotxandetan. Nik beti egiten dut, kasu hauekin, bale, tradizionez beti egiten dut lehenengo hau, armak izateko, zetuzko armak. Eta gero hemen detailetan saiatzen naiz hemendik astuziaren bidez joaten eta bar. Pizka bat, topen kostuak eta bar murrizteko, moral gehiago lortzeko eta halakoak izateko, bale? Orduan, bueno, hori da nire jolasteko era. Bera balkoitzak bere sistema dauka, nirea hori da. Ja, egiten duten Seleucidek. Horiek daude ja hor desagertzeko zorian, beste armada bat dator hortik, dator Nikomendiara dirudienez. Saiatuko dira ziurazki Nikomendia rekuperatzen, gainera ez daukat oraindik gauza asko defendatzeko Nikomendia, beraz. Hori zen berreraketzaren movida ariketa lehen nahi nuela. Bale. Ikusten duzunez ni daukat hemen irabazteko punitate gehien. Automatikoak utzeko diogu, venga, saiatuko gara. Toma! Hihi! Bale, nahiko ondo hilko ditugu. Atzera egiten dute. Astuta nukan errebeldeak. Hau daude desgastean. Hortik pasatzen ari direlako, hortik zeharkatzen egia esan da, hobeto esan da. No, bale, 1000 dirudiko gula orain. Hau konponduko dugu. Eta hobe. Pizkat gehiago antatuko dugu topak rekuperatu arte. Eta orain hemen, alalian. Corte primero, hostia. Vale, venga, agur, ai, zaska. Agur, zaska, agur. Hala, urretara. Presoak hartuko ditugu. Ondo. Hau. Eta hau. Eta momentuz ondo, ez murales hortik, bale. Roma, bosgarrenean ametxeko doa. Ez ondo, nahiko ondo egia esan da. Nahiko ondo azken alde honetan. Horrenkoko txandara itxaron edo pi txanda. Hemen hau ja transformazioak amaitu ahal izateko eta ja dirua gastatzen hasteko hemen beste armadatxo bat eraikiz. Hori ondo egongo litzateke. Vale, hortxe. Eta nik uste dut hauek etorriko dira, durengo txandan hemenik geratzen badira, hauekin erasuko diegu erditik etxeko gainera hori, desgastean daude. Armenienseak. Desgastean daude, ea zer gertatzen den armenienseekin. Hortik zerkatzerakoan, ez da biderik hoberena eta orduan hor, desgastea Anibali gertatu zitzaion bezala Pirineoetatik basatzerakoan, zen biderik hoberena, baina egin zuen kriston buelta eta, bueno, Pirineoetan eguarekin eta bar, bajak sufritu egin zituen, horrelako sozialetatzen ari zaio armeniensei. You have been blessed with Ezetz, courage, so will you not use that courage to help us? Attack them! Ezetz, zeidara interesatzen, Atenan darrek ematen diaten dirua, gehiago interesatzen zeidala. Vale. Logios Brevcos atacan a un aliado, Roma Bastaratas. Aguantatuko naiz, ez zait interesatzen gudetan zertza oraintxe bertan. Nahikotxo daukat Armenian darrekin gehiagotan sartzeko.
Hau, nahiko general hona da. Zuk... nora joan dira... Hori izango zure aski deskastan daudela janaria dela eta... Kauen... Estitzen da bat aguantatu behar dut. En kontra egin... Retiratuko dira... Bisaldi... Venga. Venga. Eraso... ¡Tumba! Uf, ia... Ondo, oh, fish, taska, agur! Toma! Errebeldeak hila. Primera. Tingera generala beste nivel bat igotzen du, hau maten diogu. Ondo, diru gotxo bat arresten dugu. Eta, dakidan ez apurtu da gure aliantza. Hauekin, ezin naiz, ez zait interesatzen haiekin hemen beste gerra bat hastea, ez daukadalako dirurik egia esan da. Orduan, ez daukaten nola baiteko interesik hortan. Horitzaten hasi dira jendaia pizko bat nahiko txo nire kontra egiten. Augustia amaitzen dudan konpontzen eta rodaz. Vale. Ben amaitu da... Ostia, eske, vale, badaki zergatik egin duten gurekin komertzioa. Hauek kendu diote, Lusitanerrek kendu diete kartua. Horregatik egin dute. Greetings. Now speak plainly. For we are an honest folk and value honesty in others. Emango dizuegu... ezta, ez. Vale. Ba, momentuz, beste txanda pasa. Ea lortzen dugun ja bestea konpontzen. Hau aldatzen dugun ja, egiten dugun hemen beste komertzio portutxo bat. Vale, venga, txanda pasa. No warrior likes standing alone in battle. Should we not be sword brothers and watch for each other? Segundo bate lagunok. A ber, interesantea da, baina zait interesatzen oraintxe bertan. Pesaus. Gainera zaudete ia hilda, osea... Ez dakit zeratik Atenan darrak ez duen zuekin bukatzen. Zer egin diete aiei. Alianza defensiva. Vale. Bai. Naiz eta eureun orraindu nahiko netorriko zaigu hori. Pergamon. Bai, Pergamon nahiko rebelde da birazken aldi honetan. Vale, hau. Egingo dugu hau, eta listo. Zer egin diete? Bez, saiatu dira. Tuko dugu... hauek, eta... hauei eraso. Bai, zozera egin diete.
Venga, agur, agur, agur. Pergamonotarrak daude, nahiko pesatu. Vale. Horain aurken dugu ditugu, ja, ez dugulako behar. Eta gozi izango litzateke hemendik beste armada bat prestatzen joatea. Ba, ona bidaltzeko, pesino eta guzta, osea, aurrera joateko, vale? Erritmo batean. Vale, euneko ondo doa. Hainek irutzen da falta dira. Gordeko dut bada espada. Dugun ez hori baina. Vale, ia lorten gitzi, pizkatxu bat gehiago eta jautzeko dugu, ez? Pentsa asko gehiago egongo garenik. Komentariorik dauden edo ez. Momentuz ez ebez. Komentario 0. Ondo, venga. Ba, txanda maiketa. Txanda metuko dugu, txanda maiketa ez txanda metuko dugu. Seleuzidak, Bactria, Galaxia. Galaxia ez, Galaxia. Eta handarrekor daude arte eta biltzate oso zer egiten, ea maitzen duten besteekin. Zaharia, Eta rebeldeak atera dira hor. Bueno, rebelde horiek errezai. Ostia! Kendu diete... Zide... Kendu diete lurralde bat eta hau daude... Ez dira joan tarzonen, zer demontre egiten ari deia. Beldur edo zer. Venga, agur. Iau! Hori bine egin hau, neuri be. Au! Hemen gaudelarik. Nahiko urbil gaudenez. Egingo dut, hau lokuroi bat da, Gertzen bertan egiten ari nahizena. Zaska! Hau! Ondo? Bale, horrelakoak ez egin askotan, bale? Nahiko lokuroi egin dut oraintxe bertan. Bale, osea, hau da kriston lokura bat. Horrentzertan egin dudana, baina bueno. Plebeak erreklutatu alditut. LOL. Bale, hortxe. Eta gainera, hemendik agertzen badira rebeldeak berdin du hauek nahiko hurbil daudelako. Beraz ondo, horreko dut bada espada. Epa. Roma. Ondo. Hor beste ruralde etxo. Ostia, janaria behar dugu. Ostia. Mira, vale. Janaria, ostia. Turnas, buscadas. No sé si cabeza de momento hori ondo dago. Mantemenduarena, es que... Hau ondo dago movimendu kapazitateagatik. Zaila da utatzea, oraintxe bertan.
Hau moral asko ematen die. Zer gune hemendik. Barbas, hori momentuz ezer. Ez dakit zein jarri, Carga para todas las unidades. Ez que hau movimendu nahiko ematen digu, defentsa ematen digu. Hau aldiz mantenimendua gutxitu eta moral asko. Hau hartuko dut momentuz. Hau momentuz, bai. Hor utziko dut zeren eta movimendu estra hori, movitzeko espazio berezi hori estra gehiago ondo egongo da. Txanda amituko dut. Baina hori, rekrutamendu eta tropa gutxo gostitzen dute baita be, beraz, ondo. Join your mighty strength with ours in this struggle. Ez, I ask for momentuz ez. Goaz pizkanaka, bale? Ez goaz aurra loloko lehen bezala. Matuko dugu armenien darrekin eta uste hauekin gero moetu izateko tropak bestaldera eta Kartagorekin katu gari izateko. Arañones es alianza militar que no pesaos. Saudete ya hilda. No jodáis. Hostia. Eraso bitxia, Vale. Txiko diot automatikoki eraz lortzen duen. Vale, zer lortu du. Espero tropak ez galtzea, Espero dut. Galdut pretore batzu gainera. Ematu ditu, akatu ditugu armada oso bat. Ez dago txarto. Txenez armada oso bat akatu du. Jode, ostia, hemen ditugu rebeldeak eta dana. Ostia. Jode, azera egiten duna nola rebeldeen kontra. Txenez txanda pare bat aguantatuko dute rebeldeak, baina... Niko bendia, bai badakit eta pesino. Vale, ondo. Mutxo handa bat behar dut hauetarako beraz. Montuz hau. Eta hau. En kontra. Vale, zer ez, en kontra. Venga, agur, taska. Taskak be, ostia, bi baten truke, osea, ondo. Tonez en kontra, zer egiten, vale, ondo. Ondo. Tomba, pumba, flaska. Batxo gutxiago. Ostia, beste pretore galdu ditut. Vale, a ver, lasai. Hauek. Eta hauek, fuera, oraintxe bertan. Pretoreak errekuperatu behar ditugu, baina, bueno, lasai. La autoridad nos da experiencia a todas las unidades.
Segundo todos los logros de caballeros. Oh. Vale. Dirurik. Baina azten gara ja, defentsa batzuk izaten, ondo lau legionario! Eta horren lehenko gotxondan ja, nekotxo gehiago. Atera dira hortik errebeldeak. Kaixo. Hostia, janeriaren movida, me cago en la puta, estoy egin dut hori. Janeria eskaz gabiltzara. Hor ere mercenariak atera dira. Osea, vamos, mercenariak errebeldeak. Lortut hortik lurraldea, ondo. Baina mureiatua, hor defentsan ondo izango dute. Tuko zer egingo behar dut dirua oraintxe bertan. Hau normal. Fuera. Zaska, ondo. Kanporatuak. Ondo, laugarren nivela. Hau bat ere txarto. Venga. Horixe bera. Janeria son dogoaz baina, claro, zen ditulako baja batzuk. Baina emango diogu. Hau egingo dugu, beharko dugula templotxu bat hemendik. Eta hemen egingo dugu merkantil. Bai. Nago en kontra. Zera egiten dute. Vale. Agur, taska. Bat, bi, eta hiru. Errebeldeak pikutara. Eta ja templotxoarekin lortzen dugun pizko bat dana zonalde guztia lasaitzea. Eta errebelde gutxiago izatea, klaro. Hori da templotxoaren helburua bitxandetan. Ben ja, amabi, eta hau zeren ematen digu itxasontxea bien molite, berdin dau, amabi ditu, ja, zazpi legionario, Vale, beste txanda pasa. Ea lortzen, hala, rebelde gehiago, claro que sí. Como en la leche. Vale. Ezetz! Joango gara banan, amaituko dugu Armeniarrekin, Zerusirekin eta kaurri guzti hauekin. Eta no joango gara beste mila, lasai. Lasaitasun izartu. Zaila, breukos. Ondo. Ondo da. Zondo da nadain bat batean. Vale. Eta Pergamo, eta General bat hilda. Hau dela gurekoak. Hemengo General hilda benetan. Ke putada. Cago en la leche. Si nire berdin zait, hau da esperientzia hemengo soldaduen txako, osea, nire txako beto.
Horteko ditugu preso. Eta gero legadu honetarako asko zera hobeto ere. Hau. Bi templu ez, baina hemen igual auxiliarrak izateko. Bai. Venga. Pentsatzen nuena. Destroy them! Kraka, venga! Kraka, venga, agur! Bizirik daudena, bastante cero, o sea, víctimas 25. Menos 14 cuantos presos egingo ditugu. Principios. Vale, eta hemen joango gara hain aldugura tropak erreklutatzen. Ja bigarren armada prestatzen. Vale. Vale, ondo goaz. Onartu barra dago, ondo goaz. Eta ia metxeko zorian gaude, zuzenekoa. Posten nago, ematen du arazoiena da grafikoengatik, Blokatzen zararen movida. Ostia, Tarso kendu diete. Putada. Can you not attack these folk? Your bravery in this would surely be Ezetz. Kontxo. Gainera zoen guana ez doa kartago, beraz lasai. Osea, ez dira molestatuko hain urrun joaten. Edo bai. Nordaki. Pacto de no agresión. Vale. Joder, rebelde gehiago, me cago en la leche. Orain Libia gudak deklaratzen da. Benetan? Vale. Bueno, baina bakarrik dago, bera, dudun. Momentuz defentsan araituko gara hortxe Libiaren kontra. A ver. Lasai. Defentsa honak ditugula, lasai. Libia ez dugu ezer egingo gainera, osea, erasoko digute, baina ez dute zer lortuko. Beraz horrek lasaitasuna ematen da. Eta ea janariaren movida konpontzen den janaria behar dudalako. Agur! Tanga, pikutara. Preso gehiago. Vale. Hiru txanda janariaren movida konpontzeko. Eta oskuz dut lehenik eta atzera egingo dutela. Hala, venga. Fuera. Au! Hau egilko ditugu. Ondo. Ze ondo general hau. General desente bilakatzen ari da, Eta autoritatea bederatzi. Ojo.
Vale, dirua konpondera gastatu behar dut janaria lortza. Oraintxe bertan. Beraz. Janaria behar dudanez. Aguigo. Eta hemen. Hau dugu. Janaria behar duguna, oraintxe bertan. Gastatu nahi ez nuena, baina bueno. Eta zuek ona etorko zarete. Bada espada. Hortxe. Momentuz. Eta hemen zelan doa gauza. Nahiko ondo. Ondo, momentuz ondo. Vale, venga. Falta zaizkigu. Hiru txanda, pixkat konpontzeko moi, hortiko deso zer egiten be. Zaki txanda batetan edo bitan egingo den. Bitan. Vale, ondo. Pero gainera beste nivel bat igo dezakegu, beraz ondo, amal janari. Hau, emango digu lau janari, vale, ondo. Ondo, venga. Para txanda gehiago antatuko dugu eta bukatuko dugu zuzeneko, lagunok. Behin janariaren rebeldeak daude hor. Behin janariaren arazoa konponduta alianza militar. No warrior likes standing alone in battle. Should we not be sword brothers? Venga. Hartuko dugu, momentuz. Baina ez Kartagoren bila joateko, osea... Ez gara botak horrentxe berten Kartagoren bila. Ez daukat interesik. Zait ez da interesatzen Libia. Libia sartu da nire kontra ez dakiz zergatik. Koitaduak! Vale, a ver, lasa, garen errekuperatuko dugu, así que... Lasa egon. Tu mendeko armada, así que... Venga. Agur. Eskerrik asko. Itzuli pesino, mesedez. Hau defentsa gehiago emango die. Venga, hau. Neke daude, normala da. Neke egotea. Eta hau, zelaia biakatuko ditugu. Hau. Civil. Vale, hor. It's a good life for Rome. Eta este txandatxo bat amaituko dugu. Eta gutxi falta zaigu ja zuzeneko bukatzeko. Ia janaren movida usten dugun konponduta eta usten dugu, lagunok. Ostia, estoy tanto konsentzako rebeldeak akatzea. Vale. Lagunduko nau. Hortatu Libia armada batekin. Horrek berdurtzen nau.
Venga, hau en kontra. Listo, akatuak. Au! Hori neuri begin nau min. En kontra orain. Vale. Onarte etorri, bada espada. Txanda batetan ja nahiko gauza konponduko ditugu. Templua txanda pare batetan, ondo. Bale, nik uste dut hemendik utziko dugula, bat dengo dugut txanda pasa. Nik uste dut hemendik utziko dudala. Ja, janairen, ostia, hori ez dietken... Ostia, baki zeraztu dudan berriz, rebelde putak! Jauen la leche. Eta esan konponduko dut. Lortute hor, efesokoek lurrerle hori. Hor da biltzate efesokoek pizkat gora bera. Ondo da. Ondo da gauza. My lord wishes Tratado to de bestow paz. coin on your Capadocia. people. Vale. Accept it as a token of friendship. Vale. Batekin ja lortu dugu bakea. Eta eman digute 2200 pasta. Primera. Lortu gure presioa, lortu du hor... Caos, no sé, vamos a ver, comerciar con estos vasallos aliados. Esos aliados. Vale. Janariaren movida konponduta. En kontra joango gara. Agur. Joder, viva bujak, Make haste, men. Ready for battle. I don't care. Etorri. Aguigo. Janaria behar dugula. Aguigoaren janaria dugula, pizkatxo bat. Handare jarriko ditut gauza gehiago, janari gauza gehiago. Ready for battle. Eraso eta katu. Uff. Is that all? Make haste, men. We hunger. También egin digute, I want hourly patrols. Soldiering. It's a good life. Hortxe. Egin digute hor pupa pizka bat. Vale. Kartago bakarrik Kartago eratzen zio eta hortik pare bat kolonia. Commander. Vale, nahiko ondo doa ja gauza, nahiko ondo konpontu dut hemendik gauzak. Ea templo amaitzen da, lehenko txandan hori guzti hori amaitzen da. Venga, beste, eta... Ja, osea, txanda gehiago eta jazta, osea, definitibo. Bestela hemen azten naiz eta ez dut inoiz bukatzen. Tokia eta Arso, hor egon dira pizka bat gura beraka. Side de kote, ondo. Atenas Esparta konkistatu al zuen, ez dakit, Esparta hor denarekin ez dauka zentzu askorik. Hor dator Libia. Eta ez dut ezer honik espero. Vale, ba. At your command.
Hemendik ondo, nahiko ondo. Eta Libia hemen daude rebeldeak, hemen daude Libia jauna. Guk... hauek dira lakaina, Benetan. Egin kasu, hauek dira... Ostia. Asko gostatzen dute mantentzen, baina dira... Ostia. Vale, ondo. Eta horrengo txandan helduko dira gure kontra. Ready for further orders. We hunger for battle. Set up the watch. Vale. Estoy preparado por la infantería cuerpo a cuerpo al reclutar. Hau emango diet. También se lo como defentsan. Defentsan 6. Nahiko gauza potentea dakar, Oplitak eta bar. Bueno, en fin. Hemen utziko dugu, gordeko dut eta ja hemen ahituko da zuzenekoa, golko zuzenekoa. Rome 2. Lortu dut ematen du arazoa konpontza lortu dudala. Vale, éxito guardar, ondo, aterako gara Windowsera, ir al escritorio. Eta pasatuko gara ona. Zena bira, perfecto, vale. Ba, listo, hau izan da gaurko zuzena. Espero zuen gustuko izatea, gustuko izan baduzue badakizue, eta gogoratu Twitcheko kanala dudala orain, igual gaur gauean jarraitzen dut solasten pizka bat Twitchen. Rome bira, baina esan dudana, ez dut hitz egingo, izango da bakarrik zuek ikusteko, nahi baduzuek komentatzen didazue eta komentarioen bidez erantzungo dizuet eta alakoak. Eta besterik gabe, gustoko izan baduzue, bakizu zen behar duzuen, eta hurrengora arte lagunok. Agur, agur.